Aze jazarpen probari diren egiten Herrera pasa ezkeroztik. Bai, oin ikusten da. Oin ikusten da, aurrean jarri dela konformea tiretzeko etopera eta kostatzen ari dela, oin bate itxoko dure. Oin ventaja deke atzekoek begibistan dekela eta referentzia ona deke eta ni uste eta bat egingo duela, baina aurrekoak oin gogor jartzen ari dire. Inigo, pelotoiak, zemate batzera pena du, gutxi gura bera? Ez, ez uste, kuida hori da banit, pelotoiarekin, bat ere antolatu gabe zauden, eta zulo hundi xamar da dago. Dena den, galituko gara horreitxe. Hemen ari dira, Baldez eta Etxebarria, Etxebarria eta Baldez duten guztia ematen, txanda labor laburrak elkarri emanez, aurrekoak begi istandara matzate, nola edo ala sartu behar dago lasterketa buruan. Gogoratu, Herreran, 45 segundurekin pasa direla. 45ekin, Baldez pasada, minutu eta 41 pasaden pelotoian pasada Etxebarria. Horren betau ez kilometro batzuk, oin, biba kilometro ez du lakentzen diferentziak, aurrien jarrikusten daba, bueno, jarrera aurrekoa, ezberdina da. Lehen bata besti begire, eta bile ez di, konforme bile, oin ikusten dira, ondo moldatzen direla, eta oin aztekoa, ba, kostatzen, baina ni uste dut, deket diferentziakin ja bat egingo duela. Benek gabe uste dut, bikotentzeko baita ere, igual ez dago gomeni zeituen arabatzia, ez egatik gero hasiko dira bestean artean, bostak artean erasoan, eta pentsatzen dut, unaientzeko gomeni zaiola hola jotea. Aurrekoak lan handia egin dute, lan handia egiten ari da, minua ale bikoti horiek pentsatzen indartsua egongo direla, eta nor gehiago ikustea hobe izango da, ba, pixka bat itxoetia harrapatu da horrenagoa. Bost hauen artean, sailkapen nagusian aurreratuena Unai Etxebarria da, minutu eta 45 segundura. Orain txedoa sartzera, orain txedoa sartzera Baldez eta Etxebarria. Bueno, hemen Euskadik, Igorrekin, gertu hartu izan zuen etapa garaipena, Dikros Lasalek irabazi zuen urtean, Peru, Euskaltel Euskadik hemen Dakar, Unai Etxebarria. Minutu eta 17ra pelotoia, Rabe Banko txirrendularia jarri dira buruan. Minutu eta 17ra 9 kilometroko pankartan. Eta Ricardo Baldezek, erritmo aldatu du. Ba, nik uste dut, bueno, guan hemen dago gauza, bere, boskote hori alkargin alegatzen dian. Orain arte nio gauzak ondo jondira, baina pentsatzen dut, saiatuko dira alde egiten. Baina gutxi nian, ba, unaintzeko gauzak oso ondo dira. Ez dut esan nahi, Igor baino hobeto, baina egite esan, bere abiedura punta hori konfientza ondira dukat. Eta ondo jokatzen bat imadu, garko eta paga uste, beha izan behar duela irabazlea. Da, kontu zibili dira, ez, la hor bata beste begire eta lanain bidabe oaindik. Ze pelotoia minutu bat, 17 segundora, ez da asko, bata beste begira hasi izkero. Horregatik izaten nuen ez zara konbeni iguale zaituen arrapatzia aurruko irukotu edo zegatik bestela ondo kopotzen ari ziren, eta, bueno, lemailean ingurotzia gazteizera konbeni izatzen, baina, bueno, ikusi dugu, ba, ez da hori izan, horra izan, arrapatu egin dute, alkartu egin dira, eta orain, ba, ez dago hor harmonia getiki. Aurruko irukote horiek, ba, beha badakite, kilometro asko egin dutela alde egin zat, eta orduan, ba, baita ere, baleke behar arte ekartzia eta bikotia horrek kontra joatzia. Ikusten da, Raboan oin benetan ari da lan aiten, bueno, ba, oain interesetak lan aitea topera tiretu, lidera mantentzeko, eta baite, gero, ba, bueno, zer esan igaz, ezberrek eukiliteke, beren, igaz, atzo ikusun bezala, aukera garaipena gautzako, bai, diferentzia, undu xamarra da, eta apurka-apurka kentzen jungo dire, baina aurrekoak lo hartzen budu, seguru harrapoko du, nagaro. Minutu bat pasatxo, 6 kilometro terdi egiteko, Unai Etxebarria guztien buru. Baldez, Perez, García Calvo eta Máximo Kodol, Gasteizen sartzera doaz. Pelotoia Rabo hankek darama, hor da bitez ber maillot horia jantzita. Ikus dezagun, 6 kilometroko kartela oraintxe pasadute. 6 besterik ez Gasteizko elmugarrapatzeko. Lasterketa buruan Euskaldun bat, Euskaltel Euskadikoa, Unai Etxebarria. Eta hemen da pelotoia.
Rabobank eta Gerold Steinerrek ere bakar majarri du hor aurrean. Minutu zazpiko diferentzia unenetan. Baldezen erritmo aldaketa lasterketa buruan. Bere bila Sergio Pérez, Unai Etxebarria, Máximo Kodol eta García Calvo. Amen, peligroso da erasoa jotzen badu, Cesa García Calvo, da korredore gogorra eta kilometro asko egunaren gainean, nik uste, erasoa jotzen duen, peligroso esaten dut. Lau elmugarako. Baldezi, errez eutxi diote. Bostak elkarrekin. Esan bezala ez daukate deskuidatzerik. Berrogeira inguratu da pelotoia. Hazean, oain ondo tiretzen ari, Rabobank taldea, goreizteneko torren batzuk bezartuta dago oso hor, eta rodador egona dire, eta aren media oso altu emantenduko. Bueno, ba, gutxinen ikusten dugu, Unai ja pixkat lasaitu dela, eta gauza ondo amaten ari dira. Eta baita ere herrimua oso politatik guazte, eta gauzak hemen egia esan ez dago arrokerik, baina oso larri da guazte. Baina, bueno, gutxinen esperantza dakagu, ailegatu egingo dira. Ba, ote, pero, ailegatuko dira? Nik esperantza dakat, lastima izango litzeke, segundu horiekin, azken kilometro barrua den harrapatzea. Horako gauzak eta ondia guak ikusitzen ditugu, baina nik momentu enten petatzen dut, guandikan ailegatuko dira. Maiotoria bera hor dator. Eta Rebelinen taldekide bat ere bai. Unai Etxebarriaren erritmo aldaketa. Ba, badoie, nik uste dut, badoiela. Durangarrak egin duen. Beren bila, da horrek eliteke mine. Ia, zulorik egiten duen Unaik. Metro batzuk hartu ditu, García Calvo doa berarekin bate egitera, Máximo Kodol. Ricardo Valdez eta Sergio Pérez. Hemen bate egiten du ni noin bata beste begira hasiliteke ez. Eta hor atzekuntzako ventaja. Atzera begira Unai, García Cabo gainean du. Zai dago. Bien artean on konpontzen bedira aurrera juliteke. Eta hor zuloa dago, hor zuloa dago. Bien artean konpontzen bedira ez, baina BEP espinerako bilure egiliteke bata bestiai. Ba, tartetxoa lortu dute Unai Etxebarriak eta García Calvok. Atzean geratu dira Pérez, Kodol. Eta Valdez, Kodol eta Pérez, orden horretan. Metro batzuk hartu dituzte, erabakigarriak izan daitezke metroie. Bi kilometro elmugarako. Euskaldun bat, eta Espainiar bat, buruz buru, azken bi kilometro hauek egiteko, relaxekoa bata, Euskaltel Euskadikoa bestea, eta pelotoi buruan Rabobankek segitzen du lanean. Segundu batzuk besterik ez daude. Emozioz betetako etapa amaiera dugu Gasteizen. Euskal Herriko itzuliko bigarrena, sailkapen nagusian ez da aldaketarik izango. Oraintxe biko pankartapean pelotoia. Azken kilometroaren bila, García Calvo eta Unai Etxebarria. Ikustezagun zenbateko tartearekin sartzen diren azken kilometroan. Ematen du euren artean ondo konpontzen ari dela eta nik uste aliatuko direla biek, bai. Euskaltel Euskadik irabaziko alu, denboraldiko hirugarren garaipena izango luke. Aurreneko Igor Floresekin Mallorcan izan zen, bigarrena nazioarteko kriteriumen Alberto Martinezekin. Hor dute azken kilometroko pankarta, ez zaie motzak ingo. Pelotoia gainan baita 20 segundura. Unai Etxebarria eta Cesar García Calvo, hor dira azken mila metroetan. Ondo konpontzen ere ni uste aliatuko direla. Eta be, ba, urran datoz. Baina ez dio pasatzen eta ondoko mundu orain horrean hartzen jo bai, baina ikusten dugu horrez dugu erreleguik ematen. Eta hori izan leke kaltea ondila unai entzeko, nik behak indako konfientza ondila, baina azken kilometro hortan errelegua bat beste egitea beretzeko mesede ondila izango litzake. Hemen 8 segundura pasada kilometroko pankarta petik pelotoia. Unai Etxebarria segitzen du aurrean, García Calvo bere gurpilean, ikustezagun. Orain amala un segundura pelotoia, orain txari da pasatzen García Calvo. Unai bere gurpilaren bila. Gasteiz etorbidean. Sartzera doaz. Anatzean Ricardo Valdez. Máximo Kodol eta Sergio Pérez. Garro espadu irabazten ez du behin irabaziko, Fermin.
Ikus dezagun, ikus dezagun. Euskal ordezkari batek irabazi daitezake Gasteizko etapa. Ondo dago kolokatute orain. García Calvo eta Unai Etxebarria oraintxe doa sartzera zuzengunean. Ia sorteriak duen Unaik, urrutitik jo du Unai Etxebarriak. Gurpila harrapatu dio García Calvo. Ez. Unai Etxebarriak irabaziko du Jaun Andreo Gasteizen. Unai Etxebarria ikus dezagun. Unai Etxebarria. García Calvo azkenean etapa. Eta bitez berri izan da pelotoiari denbora emanez. Urruin arrakatu du eta errubera hartuta. Atzera behizi hori ez da seinale ona. Piskate gogoak galdu hasi dio. Esprine luzeiako Unairi eta urruin arrakatu. Ni uste dut urduri ondala gogo askorekin eta... Ni uste berak, azken batean berak galdu duela esprine. Aleta be, kontu ekin bida, César García Calvo ondo moldatzen dara esprine. Korredore oso fuertea da, eta kilometro asko erunaren eskapote ondo aguntatzen du gogorra da. Eta... Bai, eta erakutsi du gaur gogorra dela. Laugarren eta bosgarren, Igor Astarloa eta David Etxebarri izan dira. Bien bitartean, hemen ari gara, García Calvo eta Unai Etxebarriaren arteko lehia ikusten. Urruin arranka da. Eta asinan baziru dien bat, zuloa ingo zuela. Bai, horra lehenengo arrankean eta du diferentzia, baina esaliteken hori manteni duzkero, baina beste intertu egon da eta agontatzeko bezala. Ja errubera hartu du nien abiadarekin pasatu za. Horri hasten da laster atzera behira eta hori etzan egin esan. Oain txamburu da esatea, baina hori etzan seinale ona. Bueno, ba, Euskadik berriz ere bigarren postorekin konformate beharko du hemen Gasteizen. Ba, ni uste dut urrutia arrankatu dela eta ja injarrak justu esan behar ekarri doz eta... Uste dut horra urduritasunek kalte etzela. Eta hor da bitez ber, pelotoiari denbora emanez, Igor Astarloa ere hor dator. Azken metru horiek egile esan, badakit, behin horietan eta metro bat ematen du, berreundara oso luze egiten dira. Euskal ordezkaritzak ezin du garaipenik lortu Gasteizen. Murgialdai bigarren izan zen. Igor bigarren eta gaur Unai bigarren. Sí, la verdad es que esperada, pues no mucho, ¿no? Puesto que la escapada, cuando pasamos a Herrera y tenemos dos minutos, yo ya creí que no podríamos llegar, ¿no? Lo que pasa que, bueno, nos pusimos allí fuerte a bloque los cuatro y al final, pues con unos segundillos, pues hemos podido llegar y la verdad es que trabajada por tanto por los tres compañeros de escapada como por mí y bueno, la verdad es que muy satisfecho. ¿Crees que se ha precipitado él un poquito al final? No, yo creo que lo hizo bien. El problema es que yo venía muy castigado y cuando me ha arrancado me ha sacado 10 metros y yo ya creí que no le podía remontar. Lo que pasa que pegaba un poquillo lento de cara y aunque me llevaba 10 metros el rebufo que iba dejando, ¿no? Pues bueno, me ha beneficiado un poquillo y le he pasado pues nada, justo en la línea de meta, pero yo creo que precipitarse no, porque ha arrancado 300 metros y con muchísima fuerza y la ventaja que me ha sacado pues era para ganar la etapa. Lo que pasa que mira, no se contaba que pegaba un poquillo el viento y tal y mira, al final pues le he podido remontar. Bai, ez asko jotzen zuen, ezta? Baina nik gertatu zaiona da, ba, topera joan zela horrek harrapatzen, harrapatu ditu denean, ba, hiru falta zila repetxo bat zeuen datakatu den, baina bolak egon zaizkit. Da, etorri da jabali ez da. Ba, pedalak iso bi omen behar nituen, ze bestela bolak egon zitzaizkidan. Eta eira apur bat hartu behar nuen da jabalik harrapatu nago, ez da. Da, gero, ba, bueno, ba, ja, joan asko mentxitu eta irabaziko dudala. Baina atzetiz ez dozen Lampre eta beste biak. Eta balarriaren urten dut. Larriaren urten dut. Momentu baten betxatu dut irabazi behar nuela ze ba, metro bat tokatza da dizkiat, baina aizera kasko gotzen zuen, da atrankatu egin naiz, da ondo irabazi dut. Bueno, zertze duten orain taldekide, Julianek eta beste guztiak, garba da, zuk handien apena izango dute aiek ere. Bai, Julian posik, ez da, posik dinotxot,
Ba, etapa hona indudala eta goteko trankeltzen dit, ezta. Baina, bueno, lehenengo aitetik begarren aitera, ba, tartasko dago, ezta. Pena bat esan da, eta, ba, bueno, ba, urrengoan izan berko da, etortzen bada, karo.